Egun arraroak omen dira hauek. Arraroak baino, zailak ari dira izaten. Itxita gauden herriko saltoki eta zerbitzuentzat adibidez. Zaila da, guretzat, egun batetik bestera, zu atetik sartzen ez ikustea. Edo, elkarri egun onak eman ezin izatea. Baina, guk zure hutsunean nabari dugun bezala, zuk ere botatzen gaituzu faltan. Ispiluarekin topo egiten duzun bakoitzean, oroitzen baitzara zure ilea pantzaileaz. Eta bai, egia da, zure buruari zerbitzatzen diozun garagardoa ez dagoela batere gaizki, baina nahiago tabernariak ateratzen badizugu. Beti delako hobe, askoz hobe. Horregatik, datozen egun berrietan, anima zaitez aurrez zapaltzeko ohiturarik ez zeneukan denda hori bisitatzera. Emaiozu aukera. Eta zergatik ez, eros ezazu lehendik fitxatuta zeneukan alkandora hura. Egin berdina, zure auzoan laguntza behar dutenekin. Legazpi bizi berritzea denon lana da, orain, inoiz baino gehiago. Burdinezko eskulturak adierazi dugu non gauden, nondik gatozen, zer garen. Goitik ederra da, bai. Baina guk beran bizi nahi dugu, herritarron taupaden artean.